Epa laguna kongeto lasta txapelen kanalera hasi aurretik betiko lez, segundutxu batzuk lapurtu nahi dizkizuet, eskerrak emateko nire jarraitzaileak zareten guztioi, euskara ulertzen duzu enoi eta ulertzen ez duzu enoi ere ezuek gabe kanala ez da ezer eta garrenak izan da uste da gauza garrantzitsua izan daitekela. Eta gure helburua bideo hauetan zehar izango da tier bosteko Vale. Uste dut helikopteroena ez delako erresa izango, uste dut helikopteroa lortu alizateko heldu behar garela ona. Eraz nahiko sufrituko dugu. Uste dut, Baina, ala eta guztik ere aurrera joango gara. Vale, gaude bigarren nivelean, tier B horretan, eta uste dut egon behar garela, edo tanke bat egon behar dela tier bost errolako zehoz. Ez dakit nada den, tanke bat geistea, bosgarren tankea desblokeatu arte, edo tier bostera, hau da, bosgarren nivelera heldu arte. Baina, bueno, hori ikusten joango gara. Gure helburua izatez beteta dugu, izan zela Stug 3 desblokeatzea. Eta hau ez da World of Wars izen moduan, jarri nuela helburu bat, izan zela desblokeatzea Kongo. Eta behin Kongo desblokeatu ostean, saiatzea Fubuki izatea. Baina, bueno. Bueno, War Thunder edoken gauza ona da, War Thunder doainik dela, eta World of Tanks ez, bueno, ez dakit, ez nago ziur. Baina, bueno, ikusiko da. Joango da tanke hauekin 12 puntua lortzera edo bentsat lortzera. Zertan joango gara bera. Eta saiatuko gara posizioa mantentzen. Estanke bat dago. Vale, suntzituta. Gunea gure ganatzen saiatuko gara. Ez izango dugula.
Vale, men, babestuta gaude. Tanke hori suntsituta dagoela. Vale, posizioa mantentzea garrantzitza izango da. A ver, han. Ez dakit emango diogun edo ez. Pizkanaka goaz. Vale, hor estuf bat dago. Ay, hijo de putada. Honekin. Proiektil bakarrik. Hemen joan gaitezke, ez bai. Perfecto. Vale, subir garako dugu. Vale. Esto jarekin. Joango gara arantza. Eira, ez da lortzen dugun. Baina alemanak izan da joan behar gara apur bat erasora. Guazen gara.
Vale. Garrantzitsu izan da. C puntua gure ganatuko dugu. Vale. Hiru puntuak gureak dira. Printzipioz hau irasi beharko genuke partidatxoa. Ez du jarekin behintzat egin dugu asistentzia bat, hori ere garrantzitsua da batzutan. Izatez puntu gehiago ematen zute postua lortu eta barriltza baino, baina izango da partida taktikoagoa. Eta gero praktika egiten lortzen dira gauzak. Hemen agian argazkitxo bat. Vale, hasi dugu. Ez da txartu joan. Zin dau. Vale, ugatuta. Ja, badakit. Dakidana zenbat partida behar diren gauzak hobeto egiteko. Eta hau adibidez. Uste dut lehenengo aldi izango dela partida txau jolastuko ditu dela, beraz ez dakit nola moldatuko nahi zen. Baina, bueno, hemen disfrutatzea da gauzak bekiago edo gaizkiago egin ditugu, baina, bueno. Bai, honelako batailarik eranen arte ez dut gogatu, beraz hau izango da niretzat lehenengoa, beraz ikusiko dugu
nolakoak diren eta bar. Ba, honekin. Uste dut Stujarekin jolasten badut, puntuak doazela Stujaren investigazioarentzako. Beraz, ba, bueno, uste dut Stuja gehiago erariko dudala. Venga ya. Egian Stuja hemen ez da tankerik onena. Ja, eta pentsatu ere. Vale.
goazen. Zenbat talde dira. Ay. Uf. Pentsatu ere. Bazen aurrera. Mantengamos la presión. La victoria está cerca. Ya.
Ay. Bomba. Vale, hirurak hil da. Batalla, Itxaron. A ver, guazen hemendik. Venga, muchachos, un esfuerzo más y la victoria será nuestra. ¡Listo para disparar! Vale, irabazi dugu, ez dago txarto. No ia zer dagoten zigun. Vale. Conforme. Ba, bueno, lagunok, hau izan da dena, espero gustoko izan zaizuela batez bikaran partida atxo hori, eta horrengoan gehiago, agur.